tentatzailearen atalak esango dizkizuegu. Eta espero dugu gure truko hauekin bost ataletaz oroitzea. Laburpena 5 atal ditu, gure eskua bezala, eta horregatik gure behatzetaz oroituko gara. Lehenengo atala gure behatlodia bezalakoa da. Hasiera kontatzen delakoz, eta gero mozten delakoz, gure behatzari gertatzen zaion bezala. Bigarren atala gure bigarren behatza bezalakoa da. Seinalatzen dugunean, galdera hau egiten dugulako. Zer ote da? Hori bera egin behar da bigarren atalean. Oterekin bi galdera egin. Eta gainera, bi galdera gutxienez egin behar da. Eta hau gure bigarren behatza da. Hirugarren behatza gure hirugarren atalarekin zerikusia du. Bai atala, bai behatza erdian daudelakoz. Atalaren izena gaia da. Laugarren atala, laugarren behatzarekin zerikusia dauka. Ezkontzen garenean, eraztunak atzo horretan jartzen direlako. Eta eraztuna pertsona horrengan duzun balorazioa egiteko jartzen da. Hori bera egin behar da laburpen horretan, atal horretan. Liburuaren balorazioa egin. Bosgarren atala gure azken behatzarekin zerikusia du. Bai atala, bai behatza, motzak egin behar direlakoz. Atal honen izena gomendazioa da. Espero dugu gure trukoekin 5 ataletaz oroitzea.